Osasuna eta negozioa, lehen mailako arreta publiko eta kalitatezkoa. No a la privatización de Osakidetza. Naiz borondatez, zaindu nahi zaitut baina privatizaziorik beharrezkoa duteta. Izen argia dauka horrezek murrizketa da, helper zaitu. Larrialdiak larri dabiltza, larriago lehen arreta, pazienteak nora ezean, ta langileak erreta. Osasungintza publikoari, babesata aldaketa, guztiontzako ez baldin bada, ez digu balio eta. Osasun publikoa, defensa dezagun! Estado de Israel, Estado terrorista! Estado de Israel, Estado terrorista! Helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Publikoa eta unibertsala, helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun publikoa. Etxean nago ni gaixorik, medikura joan nahita ezinik. Medikua naiz borondatez, zaindu nahi zaitut baina aurrez aurre, zure bihotz taupadak entzutea, beharrezkoa duteta. Izen argia dauka horrezek murrizketa da, helper zaitu, zure eskutan nik nahi dut zendatu. Helper zaitu, osasun helper zaitu, Primero recortáis, luego privatizáis. helper zaitu, osasun publikoa eta unibertsala. Itxaron zerrenda maigabea, pribatuan niretzat ez da aukera, dirua behar da joatekoara, gutxi batzuk ordain dezaketena. Larria baldin bada, publikora zuzenean, danon etxea data publikoa, ondena bertan daukagu eta. Las promesas
Nik nahi dut zendatu behar zaitu ¿Cuándo lo queremos? Con la salud no se juega. Osasun nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan. Etxean nago ni gaixorik medikura joan nahita ezinik telefono deiaren zain etxean mina sentitzen bakardadea medikua naiz borondatez zaindu nahi zaitut baina aurrez aurre zure bihotz taupadak entzutea behar beharrezkoa duteta izen argia dauka horrezek murrizketa da behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala itxaron zerrenda maigabea pribatuan niretzat ez da aukera dirua behar da joateko ara gutxi batzuk ordain dezaketena larria baldin bada publikora zuzenean danon etxea data publikoa onena bertan daukagu eta izen argia dauka horrezek murrizketa da behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta unibertsala behar zaitu zure eskutan nik nahi dut zendatu behar zaitu osasun publikoa eta Es criminal recortar el sanidad. Es criminal recortar el sanidad. Es criminal recortar el sanidad. Etxean nago ni gaixorik medikura joan nahita ezinik telefono deiaren zain etxean mina sentitzen bakarra